Gaur, hemen gauden emakume eta gizonek, gure konpromisoa agertzen dugu emakumeen aurkako indarkeriatik libre egongo den gizarte bat eraikitzeko. Uste dugu biktimei eta hartatik bizirik irtendakoei laguntza zerbitzua bermatzea ez ezik, beharrezkoa ere badela eskuhartzearen plan guztietan lana egitea. Prebentzioan, detekzioan, arretan, babesean, koordinazioan, justizian eta baita erreparazioan ere. Hain zuzen, azken honi helduta, uste dugu badugula erronka garrantzitsu bat erreparazio eskubidea emakumeen aurkako indarkeriari emandako erantzunean sartzeko. Horretarako, eskura izan behar ditugu indarkeriaren eta berorren adierazpide guztien inpaktuak ikusarazten lagunduko duten baliabideak, deslegitimazio soziala oinarri hartuta. Beharrezkoa da, ahotsa eta protagonismoa ematea, bai indarkeria matxistaren biktimei, bai berorien elkargune diren elkarteei, erreparazio bideak proposatzeko duten zilegitasuna aitortze aldera. Batzea, 18an hasiko dela lehenengo ekimenarekin, dela autodefentsa feministaren ikastaroa, Polikiroldegian izango da, eta hurrengo astean zehar egongo dira ekimen ezberdinak, hitzaldi pare bat egongo dira, bata gizonen paperaren inguruan indarkeria sexistari aurre egiteko, eta bestea andoaingo egoera kasartzen digun diagnostikoaren aurkezpena egingo da ere horiek izango dira 20an eta 23an. 28an egongo da Volar pelikularen emanaldia, pelikula hau aurkeztu izan zen aurtengo zinemaldian, eta pelikularen bi protagonistekin egingo dugu ere solasaldi bat. Horretaz aparte egongo dira beste ekimen batzuk, beste adibidez gazteei begira gaztelekuak antolatu du Itsaspeko bihotzak eta antolatu du ere beldur barik lehiaketaren inguruko bideoen emanaldia. Ametxondo alkarteak ere jostailu sexisten inguruko hitzaldi bat antolatu du. Eta azkenik egongo da Makundeko autobusa abenduaren 4an, eta hori Zumea plazan, eta hori izango da azkenengo ekimena. Aipatzea batez ere, ekimen hauen artean azpimarratu nahi dugula, 25an egingo dugun ekimen publikoa, emakumeen aitortza eta errekonozimendua iniziatiba publiko baten bitartez emakume horien bizi duten errealitatea aitortzeko eta azalarazteko, eta hori da pixka bat azpimarratu nahiko genukeen ekimena.